Bueno, bideo honen bidez, geruzen gaia ahalik eta ondoen azaltzen saiatuko naiz. Hau dira, geruzen gai honetan ikusiko ditugun 7 puntuak edo 7 atalak. Bai, orduan, hasiko gara geruzen aurkezpena egiten. Esan behar da, geruza bat, azken batean, irudi bateko gardenki bat bezalakoa dela. Bai, proiektoretan erabiltzen diren plastikozko gardenki horietako bat litzateke geruza bakoitza. Gure kasuan, irudi honetan, borobil bakoitza geruza desberdin bat litzateke. Plastiko desberdin batean dagoen irudi bat. Bueno, geruzekin lanean hasteko, lehenengo eta behin geruza berri bat nola sortzen den ikasiko dugu. Orduan, bi aukera edukiko genituzke geruza berri bat sortzeko. Hemen, geruzen menu honetan dagoen botoia sakatuta, edo menutik kapa eta kapa nueva sakatuta. Guk hemendik egingo dugu oraingoan. Orduan, kapa berri bat sortzeko ematen digunean, leiho bat agertuko zaigu, eta hainbat parametro bete beharko ditugu. Lehenengo eta behin, izena jarri beharko dugu. Kasu honetan, borobil larrosa bat egingo dugunez, izena larrosa jarriko dugu. Ondoren, tamainua aukeratuko dugu. Defektuz agertzen den tamainua, irudiaren tamainua da. Baina, gure borobilak txikiagoa direnez, guk tamainu txikiagoa jarriko diogu. Gure kasuan, 200 bider 200eko tamaina. Eta, bukatzeko badauko aukera gure kaparen fondoko kolorea aukeratzeko. Guk gardena jarriko dugu, transparentzia. Eta bukatzeko aceptar botoia sakatuko. Orduan, ikusi daiteke hemen kapa berri bat sortu digula. Momentuz ezer ez dagoen kapa berri bat. Kapa honetan egingo dugu borobil berri bat. Bai, borobil larrosa bat. Orduan, aukeratzeko tresna borobila hartu eta borobil bat egingo dugu. Eta pintzelarekin kolore larrosa aukeratu eta marraztu egingo genuke. Beraz, gure larrosa kapa honetan badago ja borobila. Orain kapa hau mugituko dugu, mugitzeko tresnarekin, eta besteen parean jarriko dugu. Hemen. Bai, ikusi daiteke, momentuan aukeratuta daukadan kapa mugitu daitekeela. Gutxi gora era hemen, ondo dago. Bueno, jarraitzeko gidoia irekiko berriro. Bueno, dagoeneko geruzak aurkeztu ditugu, badakigu zer diren, eta badakigu geruza berri bat nola gehitzen den. Orain, geruzak bata besteari nola lotu ikasiko du. Orduan, lehen ikusi dugu, mugitzeko tresnarekin geruza bakoitza mugitu daitekeela. Bai, kasu honetan, larrosa aukeratuta daukat, larrosa mugitzen dut, eta gorria aukeratu ezkero, gorria mugituko nuke. Baina, ze gertatzen da, nik gorria eta urdina batera mugitzea nahi badut. Bueno, badaukagu aukera, geruzak bata besteari lotzeko. Nola egiten da hori? Hemen, geruzen lauki honetan, begiaren eta laukitxoaren bitartean klikatzen badugu, kate bat agertuko da. Bai, kate honek esan nahi du, geruza hori lotuta dagoela. Lotuta zeini? Katetxoa daukan beste geruza bati. Adibidez, gure kasuan, larrosa eta urdina lotuko ditugu. Bai, orduan, orain, nik geruza urdina mugitzen dudanean, urdinarekin batera larrosa ere mugituko litzateke. Bai, berdina, orain larrosa askatu eta berdea lotuko banu, berdea eta urdina lirateke mugituko direzak. Bueno, orain, askatu egingo ditugu, geruza guztiak, eta berriro gidoia irekitzen badugu, ikusiko dugu, geruzak izkutatzen eta geruzak ikusten ikasiko dugula. Orduan, berriro ere laukitxo honetan, ikusiko zenuten dagoeneko begi baten ikurra agertzen dela geruza bakoitzaren ondoan. Zertarako ematen digu aukera honek? Begiaren gainean klik egiten badugu, geruza bakoitza izkutatzeko edo ikusteko aukera edukiko genuke. Geruza larrosa ikusterik nahi ez badut, hor sakatu, eta geruza larrosa izkutatu egiten da.
berdin beste guztien kasuan. Hurrengo puntua, geruzen ordena aldatzea. Orduan, hemen ikusi daiteke geruzak orden konkretu batean daudela. Urdina goian dago, gorria hurrengo, arroxa eta berdea. Eta irudian fijatzen bagara, ordena berdina da. Borobil urdina da gainean dagoena, gorria da ondoren, arroxa eta berdea. Bai, nik geruza hauen ordena aldatzeko aukera daukat. Hori egiteko, bi modu daude. Aukera bat litzateke, hemen, geruzaren gainean klik egin, eta arrastratzea. Eta, adibidez, larroxaren aspira bidaltzea urdina. Eta beste aukera bat, hemen behan dauden gesitxo hauek bidez egitea litzateke. Gesiari goruntze eman ezkero, kapa goruntz doa. Eta gesiari beruntze eman da, kapa beruntz mugituko da. Bueno. Orain zeigaren puntuan dagoen ikasiko dugu. Ondoan geruza koloreduna gehitzea. Hau da, fondoan geruza herri bat gehitzea. Momentu honetan ez daukagu fondoko geruzarik, orduan ikasiko dugu nola jarri fondoko geruza bat. Hasteko geruza herri bat gehitu beharko dugu, hemen sakatuta egin daiteke hori. Eta lehenengo nombre de la capa jartzen duen tokean izena fondoa jarriko dugu, fondoa delako. Tamaina defektuz dagoena utziko dugu irudiaren tamaina delako hemen dagoena. Vale? Orduan, listo, dagoen moduan, aceptar emango diogu. Eta sortu dugu fondoa kapa. Ikusi duzuenez, fondoa kapa sortu dugu erdian. Eta guk fondoa normala da moduan atzealdean nahi dugu, behan. Orduan, lehen ikasi dugu moduan, esiekin bere jaitziko. Vale? Badago ja fondoa behaldean. Orduan, fondoa gure kasuan zuria jarriko dugu. Fondo zuria jartzeko, kolore zuria aukeratuko dugu, eta pintzelarekin fondoaren kolorea irudi guztian zuria jarriko dugu. Zuriz pintatu. Vale, orduan, badaukagu fondo zuri bat. Fondoa beste dozein koloretako nahikoa genu, zuria beharra beste kolore batekin margoztuta nahikoa litzateke. Bueno, mukatzen joateko kapekin lan egiterako orduan dauden beste bi aukera interesgarri azaldu nahiko nituzke. Alde batetik kapak duplikatzeko edo kapak kopiatzeko aukera, eta beste alde batetik kapak ezagatzeko aukera. Orduan, adibidez, larroxa borobila aukeratzen badugu, eta hemendik duplikar kaparen botoiari ematen badiogu, ikusiko dugu larroxa kapa bi aldiz daukagula. Alatetik larroxa eta alatetik kopia de larroxa. Orduan, orain mugitzen badugu, ikusiko dugu larroxa kapa bi aldiz dagoela. Bai. Zerekin behar da kapa bat ezagatzeko. Kapa bat ezagatzeko, hemen borrar esta kapa jartzen duen tokian zakatzen badugu, kapa ezagatu egingo da. Bueno, gidoia irekiz, bukatzeko, geruzak bateratzeko moduak aztertuko ditu. Orduan hemen, kapaz menu honetan, goikaldean, badago modo eta opazidad aukerak. Orduan, modo aukera, irekitzen badugu, hainbat aukera dago marruan. Hau da, kapa ikusiko den modua. Bai, hemen disolver ematen badiogu, disolverek ez du asko egiten, multiplikarrekin ikusi daiteke, borobil larroxa aldatu egiten dela. Bai, dividerrekin ikusten da modu batera, pantailarekin beste modu batera, solaparrekin desagertu egiten da kasu honetan, blankearrekin ez du osonderik egiten, bai. Hau, segun ze irudi eta segun ze kaparekin aukera interesgarria izan daiteke. Eta behaldean, opazidad jartzen duen tokian, kapa bakoitzaren gardentasuna aukeratu dezakegu. Orduan, adibidez kapa gorrian jartzen bagara, eta 150% gardentasuna ematen badiogu, ikusiko da kapa gorria gardenagoa dela behintzat. Bai, guztietan berdina egiten badugu, efektu txukun bat lortuko dugu, berdearekin, bai, eta
momentu honetan lau kapak erdi gardenak izango genituzke. Bueno, kapekin lan egiterako orduan beste aukera asko badaude ere, hauek dira gutxi gorabehera erabilienak direnak. Besteak aurrera ikusiko ditugu.